este premio me lo dan a mí porque soy el jefe. Pero claro... Saria niri eman didate nagusia naizelako. Hemen lipidoekin lanean daramaten 30 urte hauetan, dozenaka pertsona pasa dira, eta beraiek ere merezi dute sari hori. Beraiek badakite hori, eta nik ere bai. Y ellos lo saben, y yo también, claro. Los lípidos que a mí más me gustan y más... Niri gustatzen zaizkidan lipidoak eta gehien entretenitzen nautenak, laborategian behintzat, lipido bereziak dira. Zelulak inguratzen dituzten gantz bereziak. Zelula mintza edo mintz plasmatikoa izena dutena. Lipido horiek oso propietate bereziak dituzte. Ez ditugu ondo ulertzen, eta ulertu nahi ditugu. Y eso es lo que queremos entender. Gran parte de la salud y la enfermedad de la célula depende de los... Zelulen osasuna edo gaixotasuna mintzen lipidoen esku dago. Gripearen virus batek zelula batean sartu nahi duenean mintza zeharkatu behar du. Zelula batek hormona bat ekoitzi eta odoletara askatu nahi duenean hormonak mintza zeharkatu behar du. Organismoak zelula bati biderkatzeko edo ez biderkatzeko agintzen dionean, aginduak mintzaren bidez ematen ditu. Zelulan gertatzen denaren herenak mintzarekin lotura dauka. Está relacionada directamente con la membrana. Badago molekula bat benetan fama txarra duena, lipido bat da, zehazki kolesterola. Kolesterola mintzak duen lipido bat da. Kolesterolik gabe ez litzateke egongo lurrean ezagutzen dugun bizitza. Bakteria hutsak izango ginateke, elitzateke zelula anitzeko organismorik egongo, edo eukariotak deitzen ditugun zelula konplexuak. Kolesterola funtsezkoa da bizitzarako, eta ikaragarrizko fama txarra du.